bilkura haietan deseroso sentitu ohi zen. Egin batean, nork gonbidatzen zuen zehazki jakin gabe egon beharra ezitzaiolako laket. Eta bestetik, arraro sentitzen zelako kutsakoak derrigorturik, gure ordezkaria ere bazara, esan oizion ikustaldi bakoitzean. Baskaritarako jantzia zuen jaka gris gurutzatuarekin, araua, tejanoak eta jertxeak ziren giroan. Hori, gutxi bailitzan, gela osoan ageri zen aulki bakarrean eserarazi zuten. Gainerakoak lurrean almohadoi eta oial indiar tankerako ez estalitako koltsoi gainean sakabanatzen zirelarik. Bere ingurura begiratzen zuen, solasgaiaz interesatu gabe. Sakur gonbidatu konplexua areagotzen sentitzen zuelarik. Norbaiten begietan, etxeko jabea zela adieraziko liokeen mespretsu mezua atzeman nahian. Baina Eduardo Ortide Zaratek bakarrik eutsi zion begiradari eta erabat lotzagabeki eutsi ere. Aurrez aurre egokitu zitzaion. Zango tolestatuak bi beso gurutzatuekin lotuz eta kokotxa belaun artean zuela zegoen hormaren kontra eserita. Berak bezala, arkere inguruko jardun jarioaz desinteresaturik zirudien, eta zigarro bat bestearen ondoan ari zen erretzen. Azegaitz, zigarro mutur bakoitzaz ondonengoa piztuz. Begibistakoa iruditu zitzaion, ura ere giroz kanpo zegoela eta entretenitze aldera besteen gandik bereizten zuena bilatzeari ekin zion. Erratzeko moduak antxietate nabarmena salatzen zuen, eta bizar azten hasiak berriz ez irudien aukera estetiko baten ondorio. Etzen erreza, bestalde, maila sozial zehatz batean kokatzea. Estudiante manerak bazituen ere, ez zitzaion behargin herritarraren kutsuri falta eta orokorrean zabarkeria atzat jotzea gehigizkoa litzatekelarik ere. Eskazian bizi direnen baldrezkeria adierazten zuen.